Sepultura. Brasildarrak niretzat la hostia dira, bueno, la hostia izan ziren, lehen Max Cavalerakin lehen gehiago gustoko nituen. Oin ez hainbeste, baina, bueno, eta gero Nailbomb, bai, bere proiektua egin zuenean, hori la hostia izan zen. Niretzako Sepulturaren lehenengo laugarren diskak, lehenengo abestitatik azken abestitara, ez dira beharrezkoak, entzun dezaket egunero ez dakit zenbat aldiz. Niretzak sozialkolikaren intoxikazio etilika, hori nire eskolako garaian EGB-en edo, entzun nuen ez dakit Padre Black and Decker edo, eta la última partida hori entzun nuenean, eta galdetu nion han klaseko lagunari hauek nongoa ziren, ez nien zuru ulertzen, eta hauek Gasteizeko dira, ke hostiaz, eta hortik maite minuta. Hori zen maketaren garaian, eta gero beltza edo, uste nuen eta atera zutela, eta hori bebai la hostia da niretzat. Sepulturaren Inner Self abestia, beraien Beneath the Remains diskan agertzen da, eta oso doinu kaineroak bebai, potenteak, eta dauka adibidez denbora desberdinak abestia, eta bebai bideoklipa ikusi nuenean harrituak geratu nintzen bebai. Skaterrekin, lehen hasten zituen punka traseroak eta hori oso ondo irutu zitzaidan. Niretzako berriro Sepultura ari ze, baina ari zen zelan letran esaten du I see the world old, I see the world dead. Mundua zarra ikusten dut, mundua hilik ikusten dudala. Bateria bezala, Joy Jordison, Slipknot aritzen zen, Vinnie Paul bebai, Panteran, eta gero bebai Raymond Herrera. Fear Factoryn lehendabiziko diskoetan agertzen zana. Gaur egune Spotify asko entzuten dut, baina gero lagunek esaten diate entzuna beste eta gero irrati libreak bebai, entzuten dut, eta gero hortik deskubritzen ditut taldeak. Eta gero bai, Bandcamp dauen hori plataforma horretatik bai asko entzuten dut. Justo kasualitatez, Bilboko kafean txokian, nik nire karrera musikalean ez dut inoiz jo, eta gustatuko litzaidake han jotzea. Bilbo zentroan dagoelako, eta kriston soinua daukalako leku horrek. Bai jaialdetako kontzertuak, bai gaztetxeko kontzertuak, bai tabernetako, denak. Baina denetarik ez naiz kejatzen. Musika badago eta kontzertu eta rollo hone badago niri bost. Jaialde batean, ez dakit zenbat jendekin, edo leku txike batean edo gaztetxean. Ostia, ilunben ikusi nuen lehenko aldiz Slipknot hori, American Health Charts eta Ebiru 69ekin, eta aurkezten zuten bigarren diska, Iowa, eta hori niretzala hostia izan zen, Joy Jordison jartzen zuen holako roi horik, Motley Crue, Tommy Lee, bateria holan alderatzi eta hori, eta nire hori horrek flipatu ninduen. Eta hori. S.A. diska beltza, eta gero bebai jaiotxe basatia Zutagarren lehenengo diska bebai. Justo oin dela hilabete bat edo erosi nuen hortzak ez duturik, ez dago salgaia, eta bilatu nuen hortik, ez dakit hor saltzen diren barrialde batzuetan, eta topatu nuen eta ordaindu nuen, baina merezita, eta Zutagarreko bigarren diska, hortzak ez duturik. Musika zuzenean, joder, hostia.